Kaixo, goazen gaurko bideo tutorial honetan ikustea nola sortu ikasgai baten, ikasgai jakin baten nola sortu foro bat. Bai? Orduan, dakizuen bezala, ikasgai guztik, defektuz, ikastaro guztik Moodleen, izan modulu batenak, izan erronka batenak, berrien foroa izeneko foroa dakarkie. Bai? Foro hau da, irakasleok, guk, ikaslei oharrak, azterketa datak, planifikazioak, eta bar jartzeko. Vale? Baina, hau da bat, eta guain sortuko deuna da, adibidez ikasgai honetan, modulo honetan, sortuko deuna da foro bat, irakasle arteko erlazioa hobetzeko. Hau da, ikaslek bere galderak hemen jartzeko, irakaslek erantzun ahal izateko, edo ikaslek baita erantzun ahal izateko. Vale? Orduan, hortako, beti bezala, ingo deuna da, jungo gea eta aktibatuko dugu edizioa, bai, ikustezuek edizioa aktibatuta, eta foro bat gehitzeko oso horreza da, jutekeak gehitu jarduerata, eta klikatuko dugu gehitu foroan. Bai? Orduan, foro honetan, nahi zuen izenan jarri, foroa, eztabaidagunea, edo foroa, edo nahi zuen bezala, eta hemen azalpen bat jarri, eztabaida txoko honetan, moduluari buruzko galderak jarriko ditugu, edo eztabaidatuko ditugu, edo, zuek ikusi ze testu, bale? Balimat, hemengo, jarri egiten izkin hau, deskripzio hau, azaltzea baita ere ikastaron, checkbox hau aktibatuko nuke, eta listo. Orduan hemen, dazkun foro mota desberdinek, baina orokorren guk gehien erabiliko deuna da, erabilera orokorreko foro arrunta. Beraz, da hon bezala, hola utzi eta listo, bai? Eta gero, hemen dakegu arpidetza eta jarraipena, arpidetza aukeran kendu, baizik eta jarri behartu arpidetzea. Batenak arpidetuta ikasle guztik arpidetuta egoteko. Eta beste gabe, ingo deuna da, gorde eta itzuli ikastaroa, eta hemen txedakeu gure foro berria. Bai, guain falta zaiguna da, adibidez, hemen sartze bali manez eta ez errango. Guain ikusiko deu, foroan klikatze bali mat, utxik daula. Bai, orduan, evidentemente, hau, kaso hontan, inbertena da irakasle bezala dinamizatu. Goazen ikustea beste ikasgai bat. Bai, hemen daukze beste ikasgai bat, hemen dau foro bat sortuta, bai, hemen dau deskripzioa foro horrena, da foro hortan klikatze bali mat, lehenik eta behin, ikusiko diteu ze zati dauden. Bai, jartu hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eztabaida ireki ditut, bai. Ikasleke bauzkeak gehiago irikitzea, ez? Orduan, hemen jarri etena da, adibidez, laugarren eztabaida da, ikastetxeko postari buruzko eztabaida, bai? Orduan, hor klikatu ezkioz, edo nork jarri dezake erantzun bat eman dezake hemen, jarri dezake nik galdera bat, eta hau, hori buruz hau dauket. Ikasle guztiri, irakasleria azalduko zaio, eta azaltzen mezu horri baita ere, erantzun bat ematea dauket. Bai? Orduan, egokina da hemen, irakaslea, egunen behin, eta ikasleke bai, forotara sartzea. Hau da, ikusteko ze berri da. Ikuste bali mazue, nik sortu ditut, 1, 2, 3, 4, 5, 6 foro ikastarontan, eta gutxi gure bera, hankajatzea, 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidade didaktiko 7 zatikin, ikastarontako 7-kin. Ez da hola funtzionatu beharrik, bakutxek ikusiko zu irakasle bakutxek foro honi, ze itxura eman. Igual izan daiteke asterokoa, hilabeterokoa, hilero bat jarri, hilero bat kendu, bertanko partizipazioa erabili komunikazioa zeharkako gaitasune ebaluatzeko eta kalifikatzeko, bai? Orduan, lehen sortuten foroa jote bali manaiz, irakaslea sartukoa foro honta, eta bakarrekin behar zuena da, mezu bat idatzi, eta adibidez, lehenengo laguntzat ez nahiz guatzen zeintzan, mekanika jarrikoet, barkatu, ez dakitela bezarran, eta hemen jarrikotena da, idatzi hemen, zure galdera eta iradokizunak. Bai, adibidez. Bali manaiz,
bai, hemen doket foro bat, mekanika bat, forontan eztabaida bat irikita, eta eztabaida horrekin, horren barrun, aukitza eusket ikasleen ekarpenak, eta irakasleen ekarpenak, bai, bat baino gehiago. Esan duen bezala, klikatu bertan, eta norbaitek erantzun nahi bali mau zerbait, erantzune jarrimen, kaixo, mekanikan oso gustora nago, baina makina, X makina, ondatu ez, mantize jarriko nuke, makinari buzko ikastaro bat behar dut. Zerbait jartzetik gen, Vale, orduan bidaliko nuke, eta hemen azaltzen mekanikako eztabaida honetan, persona batek, kasu honetan nien ez denbora guztin, ez, bat eta bat, baina galdera jartzen. Ikasle batek erantzuta dauke honi, hemen erantzuten balimau, hemen erantzuteu, eta bestatek erantzuta dauke, norbaitek ikasletek jartako eozin galderatan. Bai? Orduan, ikustezuen bezala, nahiko horrexea da, nahiko interesgarri da, hasi que aurrean gure forokin.